Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon ikusentzuleok, Arratsaldeon Jose Mari, 3 aste luze Arratsaldeon. pasa dira. Badakigu eta entzule askok esan digute akaso etenaldia luzeegia izan dela, baina hemen denok du pixka bat deskantsatzeko eta atsedena hartzeko eskubidea, eta zuk nola ez, kasu honetan azaroan egin dituzu oporrak, hasteko zer moduz Malasia eta Singapur aldetik, gomendiorik? Arratsaldeon, Josu. Bai, aurten uda mugitu daukidet eta oporrak izan ditu hartu eta oraintxe ibili naiz, Malasia eta Singapur artean. Ez dut eduki aukerarik lehenik eta behin Jon Irazabal edo eta Facundo Garcesekin elkartzeko. Pena, baina bueno. Baina lehen aldia da nerea Asia aldean, zu gehiagotan egona zera, baina ni Asia aldean lehen aldiz, eta gustora, dena oso desberdin, dena berria, kultura nasketa asko, eta nik uste pena merezi duen bidaia dela Asiako edozein herri, ea egun batean elkarrekin joan gaitezken, baina gero ere onera, Euskal Herrira buelta, eta sekulako eguraldi aldaketa, han beroa eta ezetasuna guk hemen Donostian ezaguna daukagu, baina horrelako beroa ez, eta momentu batzutan sufri ezina izan da, baina eta gero hona iritsi, eta hotza eta euria bat batean, sekulako temperatura jetxierak egon dirazken aldian, baina nik beti esaten dut Euskal Herrian bezala inunez. Euskal Herria aipatuta, Jose Mari, duela 11 egun, ez dugu aipatu, baina grabaketa eguna gaurkoan azaroaren 26 da, eta azaroaren 15ean San Mamesen Euskal Selekzioaren partida izan genuen, Palestinaren aurka. 3-0 amaitu zen partida, ni bertan izan nintzen, San Mameseko armaian. Aitortu behar dut, Euskal Selekzioak Peruren aurka jokatu zuen partida hartatik nintzela San Mamesela itzuli, eta beraz, azken Mhm. partida hartan oraindik ere armaia guztiz ez zegoela amaituta, 3 armaia zeuden, baina ate baten atzean zegoen armaia oraindik eraiki gabe zegoen, eta ikaragarrizko estadioa iruditu zitzaidan. Eta partidari dagokionez, egin beharreko aldarrikapenak egin zirela iruditzen zait, eta gainera oso modu arrakastatsuan. Batez ere partida amaierako irudiak hunkigarriak izan ziren, alde batetik Palestina sufritzen ari den genozidioaren aurkako mezuak, eta bestetik, nola ez beste maila batean, baina iruditzen zait bi aldarrikapenak ere bateragarriak direla, Euskal Selekzioaren ofizialtasuna. Ez dakitzu nola bizi zenuen urrutitik partidua, eta partida bera ikusteko aukerare izan zenuen. Ba, egia esan, bueno, bai, zuan egon zinen, horren hori banekien, zuk kontatuta eta egia esan gogo handiarekin gehatu nintzen. Urteak ni ere Euskal Selekzioa ikustera joan gabe, nez gogoratzen hori izan zen azkena, baina, bai, sekulako giroa, sare sozialetatik jarraitu ahal izan nuen, bertan ere egon ziren lagunak ere kontatu ziaten, eta pena eman zian, joan ez izanak, baina oporrak lehenago hartuta nituen, partida jokatuko zela esan baino lehenago, baina ez nuen partida ikusteko aukera izan, han goizeko hirurak baitziren, partida hasi zenean, baina gero esnatu Ordu txikitan. nintzen, ala da, esaten dugu gautxoria gara, baina batzuetan ez gara horrelako orduetara iristen. Eta esnatu eta lehenengo gozagiluen emaitza ikusi, laburpena, bertan egon zen giroetan ikuste sekulako irakurri zenuen, baina selekzioen geldialdi ontako
ikusle gehien bildu zituen bigarren partidua izan zen. Euskal Selekzio eta Palestinan artekoa, Budapesten jokatu zen Hungaria eta Irlandaren artekoa eta gero. Hortxe datua, hemen mezurrik ez, hemen datua besterik ez ditugu ematen. Eta, bueno, golegile moduan Elgezabal Guruzeta eta Izeta izan genituen. Azken saioan aipatu genuen, esaterako Euskal Selekzioarekin gehien jokatu duten jokalariak nortzuk diren. Aukeretako bat Igor Gabilondo zen, baina Euskadiko Futbol Federazioaren zerrenda horretan haien webgunean ez zen agertzen, eta beraz pentsatu genuen ez zela partida gehien jokatu dituen jokalarien artean izango, baina ondoren programa bukatu ostean hasi ginen begiratzen, eta bai, 12 partida jokatu ditu Añorgarrak, federazioari txio bat idatzi genien, gure sare sozialetatik. Eta esan behar duguna da, partidaren ondoren, eta orain zerrenda ikusten baduzue, partida gehien jokatu dituen jokalarien artean, Igor Gabilondo. Ezarri dutela, beraz, ez dakit gure eragina noraino iritsiko den, momentuz oso mugatua da, baina behintzat hori lortu genuen. Bai, federaziora iritsi ginen, mitzat. Ze esan beharra dago, guk datuak Euskal Federazioaren orrialdetik hartu genituela, beraz hori baino orrialde fidagarriagorik printzipioz ez zegoen, baina denbora zeraman eguneratu gabe, eta behintzat, kaso egin digute, eta orain bai golegileen multzoan, eta baita nazioartekotasunak bildu dituzten jokalien multzoak, eguneratuta dago, eta bertan ikusi daiteke selekzioaren webgunean. Aurreko, bueno, azken saioan, okerrez banago, ipatu zenuen, partida gehien jokatu dituzten jokalari ez gain, akaso aipatuko genuela zeintzuk diren Euskal Selekzioko golegile nagusiak, azkenean saioa gehiegi luzatu zitzaigun, eta ez genuen atal horiekin, baina ez dakit gaurkoan egin dezakegun, momentu aproposa dela iruditzen zaizun. Noski baietz, nik hemen azkar batean egin dezakegun, nik zerrenda hemen daukat golegile handiena, eta behar bintzat gutxi gora bera lehen amarrak edo atera ditzazkezun, ze desente daude bi golekin, baina bueno, 3, 4, 5, 6 eta 12 ditu lehenengoak, horrekin gutxiago daude, ea kaizeran jokari horietaz gogoratzeko. Beraz, adibidez, 10. postuan dagoen jokalari batek 2 gol izango ditu. Hala da, baina birekin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jokari daude. Orduan desente dira, beraz, azkar batean errepasatuko ditugu. Joango naiz pixka bat izenak Eta botatzen. esan behar dizut, inor ez dagoela jokatzen gaur egun. Denak futbola utzita gainera. Bai, Ba, eta gehienak bizkaitarrak. Gipuzkoar bat baduk, 2 gipuzkoar daude hemen, 3 gipuzkoar daude, gasteiztar bat, eta beste guztiak bizkaitarra dira. Bat, eta erraxenan ikuste, erretiratu berria dago, eta bere entrenatzaile ibilbidea hasi du erretiratu bezain pronto. erretiratu zen pronto, 2024-2025 urtean jokatzen ibili zen, ala lehenago erretiratua. Hala da, 24-25 jokatuta. Eta 25 eta 26an ja, talde bat hartu du. Euskal Herrian. Urko bera, izan daiteke. Ez. Urko berak ez dauka golik Euskal Selekzioekin, nazioarteko atzetsunik ere ez daukala, esango nuke. Urko bera baino pixka bat jokari hobea, hobea, bakoitzak bere gustua ditu, desberdina. Ezkerregalean, media punta, erdi punta lanetan ibilitako jokaria, 10 bat, txikitxoa, oso goiz egin zuen debuta. Gure Iker Muniain. Ala, Iker Muniain 2 golekin dago, nik orentxe bat gogoratzen diot, bigarrena ez zagin gogoratzen zein zen, Venezuela sartu zion bat samamesen. Hori nuen gogoan, nik, bai, Nafarra. Nik Gipuzkoarren kasuan, esango nuke Aritzaduriz bertan egon behar dela, zerrendan, akaso. Aritzaduriz lehenengoa da, 12 golekin, nabarmen. Ondoren Usurbildarra, Imanol Agirretxe ere badagoela esango nuke. Imanol Agirretxek 3 gol dezka Euskal Selekzioarekin. Gehiago zirela uste nuen, 4 golekin 2 jokari daude, 5ekin bat, eta 6ekin beste bat. Nik ere bai, baina zerrendan arabera, eta espero ja Euskal Federazio guri ziria ez sartzea, hala izango da. Beste Gipuzkoar bat, esango nuke... Bigarren
ez da bereziki golegilea, baina akaso Xabi Prieto on daitekeela, partida desente jokatu dituelako, baina Hori, hori uste nuen nik, eta zalantza sartu zaitea berriro akatsa egongo den webgunean, baina Xabi Pritok hemen honen arabera ez dauka golik Euskal Selekzioarekin. ez du golik sartu. Bueno, Eta Igor Gabilondok, esan genuen, partidu asko ditu, baina gol bakarra dauka ere bai Euskal bai, Selekzioarekin. bueno, Berez ez dago top 10-ean. etzen bere lana hori. Mm, Bigarren Nafarra da, postuan, bueno, berkatu, hirugarren postuan, bost golekin dagoena, Durangon jaiotakoa da, baina bera ez da, bueno, Euskal Herritarra bai jaiotzez, baina bera izatez ez. Familia Badajozekoa dauka eta bertara itzuli zen 3 urterekin bizitzera. Orduan, Durangarra eta ez dut uste Badajoseko euskeraz familia. jakingo duenik, baina talde Gipuzkoar batean eman zituen bere urte honenak. Errealean, hain zuzen ere. Ez dakit, hori pixka galduta nabil. Eh, De Pedro Berrogeita esango hamar nuke urte. Rioxakoa dela, ezta? De Pedro hor dago, Euskalo, Euskal. bi golekin, Muniainekin batera hor Bai, dago Javi de Pedro. ez de Pedro, ez de, barkatu de Paula esan nahi nuen. Hala da, Oscar de Paula. Bai, Oscar de Paula da. Hala, ba, Os- bai, hortxe. Oscar de Paula Durangon jaio zen, baina bere familia Badajozetik area joan zelako lan kontuengatik, baina 3 urte zituela berriro area itzuli ziren, eta gero ja bere futbol ibilbidea hasi zuenean, ba errealean eman zituen bere urte honenak, eta aurrelari ona izandakoa, eta Euskal Selekzioa Euskal Selekzioarekin ere jokatutakoa. Ondoren ez Gero dakit, egon daitekeen Isma Urzaiz, akaso? Isma Urzaiz ere 3 golekin dago, hala da, 3 golekin 3 daude. Isma Urzaiz, usurbildar bat, ez dakit, agian esan dezu Agirretxe. Ageretxe bai. Bai, bai. Agirretxe esan duzu, bai, Urzaiz, Agirretxe, eta beste jokari bat, mende honetakoa, ezker fina atletiken ibilitakoa, parrandero famak pixkat bat zituen ere, baina jokari oso nahi izan dako, egia esan. Jeste, Hala da, Fran Jeste, bai, lan bai, bai, bai. jeste. Eh, Bi hiru faltatzen dizkit, esango nuke. Bat, Faltaz dizkizu, bai, 6 golekoa, bigarren postuan dagoena ez duzu atera, Julen Guerrero izan daiteke. Julen Guerrero da, hori da 6 golekin, Eta Oscar de Paulak bost, eta laurekin 2 daude. bi horiek Na, falta zaizkit. Napar bat, eta Bilbotar bat. Nafarra eta Bilbotarra biak dagoeneko futbola utzita. Bai, eta batek oraintxe lortu du taldea entrenatzaile gisa, bigarren mailan. Bigarren mailan entrenatzaile gisa diote Hmm. dabil gaiztakeritan. Hau da Bilbotarra, baina honek ez zuen hainbeste jokatu Atletiken. Biek Atletiken jokatu zuten, baina honek agian Atletiken arrakasta gutxi eduki zuen, eta Naparraren kasuan Atletiken eduki zituen bere urte hoberenak. 80. hamarkadan. Uf, nahiko urruti geratzen zait hori, eh? Eta nik aterako... Entrenatzailea da Hueskak fitxatu du oraintxe bertan, ez dakit orain horrekin pista ematen dizuten. Ez dakit nor fitxatu duen Hueskak, egia esan, ez dut irakurri. Jon Pérez Bolo. Jon Pérez Bolo! Bai, Hueskako entrenatzaile berria, Rayon urte asko egindakoa, Atletiken eta Osasunan jokatu zuen, baina bere urte honenak Rayon eman zituen, eta Euskal Selekzioarekin, ba uste dut, 5 gol egin zituela, eta ez zituen askoz partio gehiago jokatu, eh? Esango nuke, barkatu 5 golez, 5 partioetan okerretu nago. Ba, enuen ezagutzen, egia esan. Ez. Eta bestean, bai, Naparra, Naparra. Atletiken urtezko egindakoa, Osasunan jokatu zuen, Osasunako entrenatzaile izandakoa ere bai, Atletiken Atletiken Ah, lehenengo taldekoa ere bai. Kuko Ziranda? Hala da, Kuko Ziganda. Ai, Hori da, eta gero, ba, 2 golekin zerrenda luzea da, ba, De Pedro esan dezu, Muniain esan dezu, baina, bueno, hor gehiago daude, adibez bat orentxe Andorrako entrenatzailea zela esan genuen duela gutxi, aste honetan kaleratua izan da, tengo dezun orden, Ibai Gomez. Ibai Gomez, beste bat, aurrelari handia, Bartzelonan ibilitakoa eta Atletiken, La Sextan ibiltzen zen esatari moduan, La Sextan esateri moduan... Ah,
Ezker esatera nikoan. Salinas. Julio Salinas ala da bigolekin dabil. Beste bat duela urteaz asko Atletikeko presidente izan dako ere, bai? Bigolekin dabil. Zerrendan? Atletikeko presidente izandakoa. Bai? Koikil izatea nahiko nuke, baina ez da posible. Ez. Momentuz ez delako Josu, presidente izan. Josu Urrutia, zure Josu tokaioa, Urrutia. Josu Urrutia. Ara, Bai. ara, ara. Bai, bai. Gero beste donostiar bat, Inigo Idiak ez, Mhm. eta gero azkeneko biak, Elgoibarko Oiarra, hau beti hor, zerrenda Zer- guztietan dabil. Zenbat gol ditu? Bi, Ba, gehiago izango zirela pentsatzen nuen. entrenatzaile kaleratu asko zerrenda hondan, eh? Etxeberria, Ibai Gomez, bueno, eta azkenekoa Gasteiztarra, Atletiken jokatuta, Alabesen ere bai, Errealean juveniletan ere bai, Gaizka tokero? hala da, Gaizka Tokero beste bi golekin, horiek dira Euskal Selekzioaren golegile nagusiak. Legile finak, bai, bai. Zerrenda dotorea. Beraz hortxe, ba, ea Euskal Selekzioak aurrerantzean partida gehiago eskaintzen dizkigun, behintzat jokalariak nik uste nahiko alde eta gogotsu azaldu direla, edo hori behintzat itxura hori mandineri, Jago Arrasate eta Mikel Labaka bera ere oso gogotsu, oso aldarrikapenaren aldez prentxaurrekoetan, eta ea ba, zalegoak ere erantzun ematen jarraitzen duen, federazioaren presidenteak ere elkarrizketa batean esan du ofizialtasunaren alde borrokatzeko prest dagoela, aurreko presidentea baino fundamentu gehiago daukala iruditzen zait, edo irudi hori ematen du behintzat, eta ea urtean partido xume bat jokatzeko bat baino gehiago, gai baino, barkatu, urtean partido xume bat jokatzeko baino gehiagotarako dagoen Euskal Selekzioa hori da, deno nahi deguna, eta denek nahiko genuken ofizialtasuna lortzea ere, ba, ikusgarria eta latza litzake. Hori da, bai, gustatuko litzaigukena, momentuz aipatu duzu moduan noizean behin, eta gainera maiztasun gutxirekin lagun artekoak jokatzen ari da Euskal Selekzioa. Baina azkeneko aste hauetan, ba, munduko koparako sailkapen fasea ere izan dugu. Ea etorkizun hurbil batean ere sailkapen fase hori jokatzeko aukera duen Euskal Selekzioak. Baina modu oso laburrean, nahi baduzu, errepasatu dezakegu azken asteetan jasotakoa. Bereziki bi herrialde txikirekin jasotakoa, ez? Alde batetik Haiti munduko kopan izango delako, ez da lehen aldia, ur, beste urte, ez dakit zehazki ze urteetan, 74 urtean edo akaso, 54 urte eta gero, okerrez banago jokatuko du berriro mundiala. ba, hortxe, 54 urteren ondoren jokatuko du, bigarren mundiala izango da. Hemen nahiko deigarria da eta berri esente ikusi ditut, nola den posible ez, biak bai Haitik eta bai Dominikar Errepublikak ba, uarte bera partekatzen dute. Ekonomikoki badirudi Dominikar Errepublika hobeto dagoela eta futbol arloan ere ba, bueno, futbolzaleagoak direla, baina aldiz, ba, Dominikar Errepublikak ez du inoiz lortu munduko koparako sailkapen txartel hori, eta Haitiren kasuan, ba, bigarren aldia izango da. Gainera, hemen pixka bat begiratzen hasi ginen, sailkapena lortu ondoren, ea Haitin ibilitako jokalariren bat egon izan den Euskal Herriko taldeetan, batek baino gehiago pentsatuko du ezinezkoa dela, Haitin jaiotako jokalari bat Euskal Herri mailan ibili izatea, baina hemen ere topatu genuen, eta zehazki Max Hilaire izeneko jokalaria dugu, mila Bai, bosteun, buska. bai, mila bederatziren eta laurogeita bost urtean jaio zen. Aipatu behar da bera Parisen jaiotakoa dela, baina bere familia haitikoa dela, eta euskal talde batean ez bitan jokatu du. Alde batetik gure dagoeneko lagun diren Angeluko Jenet taldean ibili zen, eta Baionako Abiron taldean bi aldiz ere egondakoa da, bertan utzi zuen futbola 2024 urtean, eta guztira Haitirekin ere ba, hainbat partida jokatu zituen, 16 partida,
golik ez, eta debuta 2011 urtean. Baina beraz, beste behin ere, horrelako herrialde txikien eta euskal taldeen arteko konexioa, ikusi dezakegu. Bai, hala da. Pixkat komentatu genuen ere Haitiren egoera aurrekoan gure isa kontuan. Eta bueno, oso momentu zailan dagoen herrialdea da. 2021 ez du etxean partiduri jokatu, bere etxeko partiduak kanpoan jokatu behar izan du, uharteak bizi duen egoera batik. Desastre naturalek ere asko ondatutako herrialdea da, eta baita ere gaur egun, agintean dagoen, bueno, ez dakit, pandilleroak edo hartu dute pixkat herriaren boterea, eta pixka bat egoera urte zailak dira, eta bueno, ba, jokariek bintzat, irrifarre egiteko arrazoi txiki bat eman diete Haitikoei, eta mundiala jokatuko dute, 54 urte eta gero. Aipatu jokatuko duen bigarren munduko kopa izango dela, baina lehen aldiz sailkatu dena, kasu honetan, Kurazao izan da. Karibeko herrialde txikia, aurreko saioetan ere aipatu genuen munduko kopa honetan 2026an jokatuko den munduko kopan, izango ditugula hainbat herrialde lehen aldiz, besteak beste okerrez banago Jordania, Uzbekistan eta Cabo Verde ziren orain arte, eta orain zerrenda horretan ere Kurazao gehitu behar dugu, eta gainera Kurazao da, eta hemen dago errekor berri bat, munduko kopa jokatuko duen herrialdirik txikiena biztanleriari dagokionez. Datuen arabera desberdina da, baina gutxi gorabehera 155.000 eta 185.000 biztanle inguruko herrialde txiki bat delako, eta bueno, badu behintzat meritua. Bai, hor Erta Amerikako talde sailkapen fasean, lauko multzoak ziren, lehenengo sailkatua mundialera jungo zen, eta bigarrena errepeskara, eta Panama, Kurazao eta Haiti sailkatu dira lehenengo bezala, eta Kurazao egia esan Jamaikaren kontra jokatzen zuen Jamaika oso favorito zen, empateak berdinketak Kurazaori balio zion, baina Jamaika oso favorito zen. Eta egia esan partidua, bueno, ez galetu zergatik eta nola, baina pixka bat ikusi nuen. eta Jamaika erasoan, baina ez zuen asmatu, Kurasok ondo mantendu zuen huts eta hutsekoa, eta hala bukatu zen partidua, beraz Jamaika jongo da martxoan egingo den errepeska famatu horretara, orain txitxe hitz egingo dugu horre buruz, eta Kurazao, Panama eta Haitirekin batera mundialera zuzenean. Beraz, ez usteko handia, Haitik irabazi izana Jamaikaren aurrean, baina hemen beti esan izan ohi da, ez? Jamaika ikusteko jaioak garela, eta partida honetan ere, horixe gertatu zen. E, Ondo badituzu, pixkat hitz egin dezakegu aipatu berri duzun repeska horretaz. Ni pixka bat galduta nabil, zehazki ez dakit nola funtzionatzen duen, edota zein talde izango dituen, eta imaginatzen dut, entzulea askok ere ez dutela jakingo zehazki nola funtzionatzen duen formatu berri honek. Bai, hori horretaz zitzein aurretikan, lehenengo datu bezala esan berakat, Haitin ez nago ziur, baina badakit gehienak baietz, baina Kurazaon jokalarik guztiak bat bera ere ez da Kurazaokoa. Hori ez dakit bazenekien. Entzun nuen, bai. Familia, bai. Familia Kurazaokoa, sustraia Kurazaokoak, eta Haitin ere kasu jokalarik gehienek imitzen berdina gertatzen da, gehienak asko Europarrak, Haiti kolonia frantziarra izandakoa da, okerraz banago, eta Kurazao herberetakoa, eta orduan berez herberetan jaiotako eta jokari asko, agian herberekin jokatzeko aukera ez dakatenak, Kurazaorekin jokatzen ari dira, eta hoxe, bueno, ez dira Kurazaokoak, baina, bueno, hala ere, meritua ere hortxe dago. Eta Kurasaoko jokalarien artean, eta gure sare sozialetan aipatu genuen, Egia da. Jurgen Lokadia handia topa dezakegu, hau ere euskal taldeetatik pasatakoa, kasu honetan talde bakarra izan zen, Amore Bieta, bigarren mailan ibilitzen jokatzen eta behintzat denbora pasa, ez baitzuen gehi jokatu, baina nahiko historia deigarria du, gaur egun talderik gabe dago, bere azken taldea
Intercity izan zen, bigarren federazio Bai, mailan, alakantekoa. Alakanteko talde handia, eta kasu honetan, bera duela urte batzuk PSV-en jokatzen ari zenean, ba, ikaragarrizko maila ematen ari zen, eta Brightonek badakigu ba, scouting talde oso fina izaten duela, eta askotan Mhm. estadistikak erabiltzen dituela fitxatzeko. Kasu honetan, ba, bueno, ez zuten asmatu, 18 milioi euro ordaindu zituzten Jurgen lokaliaren gatik, eta Engalaterran ez zuen batere asmatu eta ondoren ba handik ona ibili da eta orain aipatu moduan talderik gabe dago, baina ziur aski bere kirol ibilbide guztian izan duen ba postasun handiena oraintxe bertan eduki du, ba Kurazao munduko kopara sailkatu delako. Bera esan behar da azkeneko partida honetan ere titular izan zela eta beraz talderik gabe dagoen arren ba profesional mantentzen dela. Bai, horrelako selekzio txikietan ere, ba, ez, deigarria da, ez? Talderik gabe dagoen jokari bat selekzioan gaina titular bezala jokatzen aritzea. Hori selekzio handia batean uste ez dago inoiz ikusiko, baina lokadiren kasuan horrela izan da. Esan behar dago mutil gaztea dela indikan, 1983an jaiota, 33 urte ditu, eta bai, Brightonek duela ezain beste, 2017 garran denboraldian, ama 7 milioi ordaindu zituen beregatik. Orduan, ba, zehoz ikusiko zioten, egia esan, fitxatzen duten momentuan PSV-en segurako denboraldia egiten ari da, 15 partidotan 9 gol eta 2 asistentzia eman zituen, beraz, Brightonek bere arrazoia giko zituen fitxatzeko, baina, gero ba, bere ibilbidea, ba, pixka bat, xeraberrea, Bundesligan ibili zen, gero estatu batu dela joan zen, itzuli zen Inglaterrara, berriro Bundesligara, gero Iraneko ligan egon zen, Iranetik Txinara, eta Txinatik juntzen Amoribietara. Eta Amoribietarik Intercityra, eta orain talde gabe, barun, ba, ore bizirik alaiik dagoen, ba, bueno, erdipurdi, baina selekzioarekin bintzat oso bizirik. Bai, bai, ez dakit nik Iranetik Txinara eta Txinatik Amorebietara pertsona askok egingo duten bidaia hori, baina aintzat, Bai, ez dakit, imaginatzen du. esperientzia polita. Nola ez, bera ere, ba, ez dakigu euskaraz nola moldatuko den, baina etorri nahi badu gonbidatuta dago. Bai, ez dakit imaginatzen dut zornotzan tipo bat, ez? Bueno, Txinan sekulako jokalari bat dago, gu hemen bigarren lehenengo ref mailara jisteko zorien, eta zergatik ez dugu erosiko. Txina eta Iranen jokatu duen aurrelari puskau. Baina, gira, omare bietan lau partia bakarrik jokatzen dituen, golik ez, eta hortikan maila bat berago jaitsi zen. Ba hori, esaten ari ginen bezala, hitz egingo dugu, bueno, martxoan jokatuko dira, mundialera sailkatzeko falta diren errepeskak. Alde batetik errepeska europearra, hor de partido balitzen direla, orain dikan, baina ez ditugu kaporak eta guztiak irakurreko, bestela eguna jongo zaigu, baina interesgarriena edo da martxoan Mexikon jokatuko dena. Ez dakit, ba, aurreko saioetan hitz egin izan dugu behin edo behin, baina bueno, azkenan, Europak dituenez mundialean egongo diren ordezkari gehienak, errepeska berezi honetan ez du ordezkaririk egongo, ez du ordezkaririk eukiko, eta beste konfederazioetatik joango dira selekzio guztiak. Afrikatik Kongoko Errepublika Demokratikoa joango da, Mhm. Nigeria kanporatu baitzuen, errepeskan, Nigeria mundialetan selekzio klasikoa, ba, sorpresa, esan Bai. daiteke sorpresa izan zela Kongo kanporatu izana. Gero, Hego Amerikatik Bolivia joango da, selkatzeko ba, bere errepeskako postua bereek lortu zuten, ba, Peru Chile bezalako selekzioen aurretikan. Gero, Ozeaniatik hitz egin genuen bere garen Kaledonia berria joango da. Claro, Ozeanian, Australia eta Zelanda berriak enduta, ba, oso selekzio ahulak daudela esan diteke. Ikusi beharko da, no? Kaledonia berriak ze maila ematen duen errepeska honetan. Mhm. Gero, Asiatik Irak joango da. Irakek jokatu zuen Arabiar Emirri batuen kontra azken finala, errepeska hontara joateko, eta
105 minutu arte jokatu zen partidua, prorrogarik gabe, eta azkenean Irakek joan eta itzuliko partiduan eliminatzea lortu zuen Arabiar Emirerri Batuak, eta komentatu dugun Ertamerikako konfederaziotik Jamaika eta Surinam sailkatu dira. Beraz hemen selekzio desentek debuta egingo lukete, irabaziko balute errepeska hau, bi garai egongo dira errepeska honetan, zozketa eginda dago ja. Kongo eta Irak FIFAren rankinean hoberen sailkatuta dauden selekzioak direnez, finala jokatuko dute zuzenean, orduan Kongok Kaledonia Berria eta Jamaikaren artekoaren irabazlearen kontra jokatuko du, eta Irakek Bolivia eta Surinamen artekoaren garaiaren aurka. Ez dakit, badukazun favoritorik, gogokorik, mundialen ikusteko gogoa daukazun norbait. Ba, zehazki ez dakit favorito handirik baduan ala ez, baina pentsatzen dut oso polita litzatekeela, oraindik ez dugu aipatu, baina azken asteetan zoritxarrez Xabier Azkargorta zendu zela jakin genuen. Azkargortarekin izan zen Bolivia lehen eta azken aldiz munduko kopa batean, 1984 urtean, okerrez banago, Bai, eta nere pentsatzen urtean. dut pentsatzen dut, omenaldi nahiko politia izango litzatekeela, bueno, kasu honetan Azkargorta zendu den ondorengo urte horretan, berriz ere Bolivia munduko kopa batean izatea. Ez dakit aukerak izango ditu, ziur baiet, baina iruditzen zait ez dela errepeska horretan dagoen talderik potenteena, baina, bueno, Ez. hemendik nire animo guztiak Boliviari. Bai, beti esaten da, zaila dela Hego Amerikako eliminatorietan Bolivian jokatzea, oso altura handian jokatzen dutelako eta, baina bueno, hemen ez du zortirokiko, partida guztiak Mexikon jokatuko dira, eta hori. Final bat, sorpresa ezean, nik uste Kongoko Errepublika Demokratikoa eta Jamaikaren artean egongo dela, Mhm. Noa Kaledonia berriak oso sorpresa handia eman beharko luke irabazteko. Eta bestea, Bolivia eta Surinamen artean, zeinek hartuko du gero Irak finalean, hor zalantza gehiago azkat. Surinam pixkat kurazoren estiloko herrialde bada, kolonia herberetar kolonia izan dakoa, jogari asko herberetarrak, hango ligetan jokatuta, baina bertan eman dezaken maila, ez dakit. Surinamen esan da, hori, Xeraldo Becker osasunako jogaria eta realeko jogaria dabil jokatzen, baina askoz gehiago ezin dizut esan. Bai, ez Orduan, dakit Realeko eta Osasunako jokalari ohia dela esan behar dugun, ala besterik gabe jokalari ohia izatearekin nahikoa den. osasunan gutxi jokatzen ari da egia esan. Eta ikusi beharko da, partidak martxoan izango dira, esan bezala. Martxoaren 27an izango dira final aurrekoak, eta hortzik egun gutxi dara, finala jokatuko dira, eta hor bertan jakingo dugu ze selekzio jongo diren mundialera, eta Europakoekin batera, Europako errepesketaz aurrerago hitz egingo dugula. Eta hemen, esango nuke, Kaledonia Berria, Surinam, batean egon gabe direnak, eta besteak, Irakekin zalantza daukat, Jamaika badakit 98an egon zela, eta Kongoko Errepublika Demokratikoa Zaire deitzen zenean, ere, bertan hori historia kurioso bat dago, beste egon batean ere hitz egin dezakeguna, Zaire izenez, ere, mundiala jokatutakoa da, beraz, hori Irakekin oraintxe zalantza daukat, baina Kaledonia Berria eta Surinam izango liraketekela debutariak mundial batean. Hortxe datuak edo hortxe partidu guztiak. Gustatuko litzaiake baita ere Kaledonia berria munduko kopan ikustea, baina aipatu dut moduan iruditzen zait oso zaila dela eta lehen kanporak eta horretan kanpoan geratuko dela. Baina, bueno, ikusiko du nola bazen partida hauek eta nola amaitzen den hau guztia. Hori da, mundialari dagokionez nik esateko gehiago ez, ez dakitzuk badaukazun zeo zer gehiago aipatzeko. Bai, nik hemen
Gaurkoan erronka txiki bat ekarri dut gure saiora. Ara, Aipatu du ara. lentxeago Kurazao izango dela munduko kopa jokatuko duen herrialderi txikiera. Biztanleria aldetik 160.000 biztanle inguru dituelako. Nik gaurkoan erronka hori Euskal Herri mailara ekarri dut. Noski, Euskal Selekzioa eta Euskal Herria klasifikatuz gero, litzateke herrialde txikina izango, 3 milioi biztanle inguru bai gara, baina pentsatu dut, udalerri bat hartuta, Kurazao baino txikiagoa den udalerri bat hartuta, ea lortu dezakedan munduko kopara joateko moduko talde bat. Horretarako noski Kurazao baino txikiagoa izan behar da, eta Euskal Herrian dauden aukeren artean, onena Barakaldo, iruditu zait. Beraz, egin dudana da, Barakaldon jaiotako eta oraindik ere noski jokatzen ari diren jokalarien selekzio bat. Eh, Esan behar dut, Europa mailan jokatuko baluke, zailtasunak izango lituzkeela, talde honek, ziur aski, baina hemen ziur nago, Hego Amerikan ez, baina hor Karibe aldeko kanporaketa horietan jokatuko balu, talde honek, aukera guztiak izango lituzkela. Beraz, ondo badituzu, joango naiz Barakaldoko selekzioa pixka bat zerrendatzen, eta egin dudan hamaikakoa azaltzen. Nun, espero, Barakaldoko selekzio batekin batetaz hitz egingo genuela gaur, baina bai. Maikakoarekin joan horretik, oraintxe justo hemen telebistan atzekaldean dakat Monako eta Pafosen artekoa, eta Pafosek oraintxe berdinketa lortu du, korner jaurtik eta batean, eta ea badakizun nor sartu duen gola. Ba, Pafosen dauden jokalarien artean, ezagunena, esango nuke Brasildar bat dela, kasu honetan ez da aurrelaria, defentsa bat, gaztea ez da, baina jokatzen dabil. David Luiz. Bai, ondo zu azala ere, hala izan da. Bai, sekulako gola, kriston errematea, bere garai honetan bezala sekulako errematea egin du, defentsa atzean utzi, eta 18. minutuan banakoa sartu du, lehenago Minamino Japoniarrak sartu du, eta beraz, bana dijoaz, doixe, Pafos eta Monakoren artean, hortxe partidua. Kopenhague ere, Kaira eta Almatiri bat eta gutxi irabazten ari zaio, beraz, orain, utziko ditut zure Barakaldoko selekzioarekin aurrera egiten. Nork esango luke, 2025 urtean David Luiz golegile izango litzatekeela txapeldunen ligan. Hamaika ikusteko, jaioa gara. Baina, bueno, agian Barakaldoko selekzioan esango dizut, elukela tokirik izango. Hasteko, nola ez, garrantzitsuena hautatzailea izan ohi da. Entrenatzaile Hombre, bat, Barakaldoko Barakaldon ie horia. Alaxe da, asmatu duzu. Gure hautatzailea Javier Clemente izango da. Gainera beste hainbat selekziotan izandakoa da. Euskal selekzioan, Espainian, Libian, Serbian eta Serbian ere bai, Kamerunen. Beraz, esperientzia soberan du eta gainera etxekoa izan da, esango nuke, pera baino aukera hoberik enuela. Gustatuko likaitzak ikustea tiporrak Libian eta Kamerun eta zer egingo zuen bere gaien, ze bizi modu emango zuen, ez dakitan biziko zen, baina gustatuko Gauz, litzaidak anekdotaren bat edo Gauza honik ez. gonbidatuko dugu torpillera. Orduan, hamaikakoarekin hasiko gara. Kasu honetan 1-5-2 formazioa erabili dut, naiz eta jokalari batzuk pixka bat lekuzkanpo geratu diren, baina hori Javier Clementeren arazoa izango da, ez nerea. Hasteko goazen atera. Atean jokalari puska, Euskal selekzioarekin jokatu duen atezaina, oraindik ere jokatzen dabil, eta gaur egun, bueno, Wikipediaren arabera, mentxe begiratzen nabil, bere ez izena Superman, omen da. Nik enuen horrela ezagutzen, baina gaur egun Bukatzen ari Japoniako, atezain bat. Japoniako 3. mailan dabil. Futbol Club Gifu taldean. Veteranoa. Bai, 36 urte ditu, Barakaldon hasia, nola ez, eta ondoren, Deustu, Bilbao Athletic, Leganes, bere urterik onenak akaso, Avispa Vale. Fukuoka,
Tenerife, Logroñez eta Imabari. Japonian dagoeneko hiru taldetan ibilitakoa, baina bere urte honenak Leganesen. Jonander Serantes izan daiteke? Jon Ander Serantes jauna. Buah, Bai, bai, bai. ideiarik ez Japonian zegoenik. Orain ez dakit Euskal Selekzioekin jokatzea iritsi zen orain zalantza sartu zait, baina ostra, ideiarik ez Japonian zegoenik. Wikipediaren arabera, 2018 urtean Venezuelaren aurka jokatu zuen, hasi riesgo zegoen hamaikakoan, Hori da, eta bai. ondoren atxeen aldian bera sartu mentzen. Beraz, gure hamaikakoan, Barakaldoko selekzio honetan, Jonander Serantes. Gainera, beste aukera bat ere banuen, gaur egun Barakaldoko atezaina, bigarren atezaina, Gaizka Campos, okerrez banago, bera ere Barakaldokoa delako, baina, bueno, bera aurkian utziko dut. Atzeko lerroan, hiruko lerro bat osatuko dut. Ezkerretik Andoni López, Ponferradinan dabil jokatzen gaur egun. Mhm. Erdian Jonas Ramallo, Hombre, Olympique Charleroi taldean dabil, Belgikako bigarren mailan. zibilbide horrek ere bai. Bai, azken urteetan esaterako Arabia Saudin ibili zen, Al Hot Club taldean, ondoren Bahreinen, Al Ahly taldean, eta azken urtean Kuwaiten ibili da, Kazman. Beraz, azken urteetan, bueno, gora eta bera, hortxe dabil, eta aurten esan bezala, Belgikako bigarren mailan dabil. Ba, pista Et, bat galduta nion, eta bai, sekulako sorpresak eraman ditut erantxe bertan. eta, hiruko lerroa osatzeko Gerai Alvarez, Atletikeko jokalaria. Beraz, esango nuke atzeko lerroa, bueno, ez dagoela bat ere gaizki. Ez, zai esan ez? Orain, egia da aipatu duela bosteko lerro bat dela, hauek hiru zentral izango lirateke, Andoni López egia da ezker atzelari bezala egiten dela normalean, baina Clemente Kor nahi du, beraz hor jokatu beharko du. Bi hegaletan, ezker regalean hasteko Iker Barela dugu, Atletikeko jokalaria, aurten Mirandesen utzita dabil, bigarren mailan. Egia da berak pixka bat aurrera jokatu goi duela, ezker regalean, hemen karrilero moduan gora eta bera ibiliko da. Eta aldiz, eskuine galean, Endika Bujan, Bilbao Atletikeko Hombre, jokalaria, lehen federazio mailan dabil. Beraz, bueno, momentuz, hamaikako txukuna. Hemendik aurrera hasten dira arazo nagusiak, eta arazorik handiena zelai erdiko jokalari bat topatzeko izan dut. Egia da, Barakaldon jaiotako erdilari nahiko onak izan direla, baina dagoeneko futbol utzitakoak, esaterako Galder Zerrajeria, edo eta beste hainbat ere topatu ditut, baina gaur egun jokatzen dabiltzanak ez dut bat ere topatu, eta beraz nire hautaketa, edo eta Javier Clementeren hautaketa, Iker Mota izango da. Sodupen dabil jokatzen, Bizkaiako ez dakit orezko mailan edo eta hirugarren federazioa baino maila bat berago, baina beraren ez Barakaldon jaiotakoa da eta Barakaldon jokatutakoa. Beraz, mhm. txeko gizon bat, benetan selekzioa berea bezala sentituko duen horitako bat, eta bere alboan alde batetik Jurgi Oteo Atletikeko arrobian hasitako jokalari bat da, eta bere garaian ikaragarrizko itxura zuen, Espainiarekin ere jokatu zuen 19 urte zazpiko selekzioan, baina ondoren Atletiken ez zuen aukerarik izan, eta besteak beste Barakaldon, Sabadellen, Getxoko Arenasen edo eta Badajozen ibili da, eta iaz Unión Deportiva Barbastron ibili zen bigarren federazioan. Gaur egun, talderik gabe, Jurgen Lokadia bezalaxe. Beraz, hortxe. Ba, Eta, baina Barakaldoko selekzioan lekuarekin. bai, eta bere alboan Unai Bujan, hau ere 2001 Anaia? urtean jaiotakoa, oso gaztea, ez uste dut ez direla familia berekoak, Mhm. Sestao Riverren jokatu zuen, Amorebietan, Osasuna promesa zen, eta iaz Iba. Barakaldon, eta aurten Poloniako bigarren mailan dabil jokatzen. Ui, Podbeskizie Bielsko Biala taldean. talde buska ere bai. Bai. Eta goiko bi jokalarekin amaitzeko, bi aurrelariak, alde batetik Oiono dugu, Igor Oiono, Igor Oiono, jokalari bai. gaztea, Baskonian dabil jokatzen, atzo esaterako txapeldunen ligan gola sartu zuen, UEFA Youth League txapelketan, juvenilen txapeldunen ligan,
Beraz, Aha. etorkizun handiko jokalaria eta Barakaldoko selekzioko izar handietako bat. Eta bere alboan, hemen ere arazo txiki bat izan dut, besteak beste aukeratu nezake zergatik ez urko bera. Duela gutxi utzi duelako futbola eta Barakaldokoa delako. Baina bera hautatu beharrean Eder Diez aukeratu dut 38 urteko jokalaria, ikaragarrizko ibilbidea egin du, bereziki Portugaleko taldeetan ibili da. Besteak beste Chaves, Pedras Salgadas, Mafra, Pedras Rubras, Colilla, Barcin, Fafe, hau da, Portugal goiti bera ezagutzen duen jokalari bat. Eta hemen, Ez daukazu oso ahoskera Portugaldarra esan beharra daukat. ez iparraldeko ahoskera egin dut, kasu honetan. Nahi baduzu Galizia gertukoa. beste batean hegoaldekoa egingo dut, baina hemen ere aitortu behar dut trampa txiki bat egin dudala, ez du topatu beste aurrelaririk, eta Eder Diazen kasuan azken denboraldian futbola utzi du, hau da 2024 2025 denboraldia bere azken denboraldia izan zen, duela lau hilabete utzi zuen futbola, baina pentsatzen dut oraindik ere sasoiko egongo dela eta Barakaldoko selekzioan aurrelari lanak egiteko moduan egongo dela. Beraz, hortxe nire hamaikakoa, bidaliko dizut mugikorretik ere zuk ere izan dezazun parean, Bai, baina begiratuko errepikatuko diot. dugu. Atean Serantes, bosteko lerroan Iker Varela, Andoni López, Ramayo, Gerai eta Endika Bujan, zelai erdian Jurgi Oteo, Iker Mota eta Unai Bujan, eta aurrelari lanetan Oiono eta Eder Diez. Nola ez, aurkian Javier Clemente izan da. Ez dakit ze iritzi duzu Barakaldoko selekzioaren inguruan. Bueno, bai, nabari da. Bestalde askoko herria dela Barakaldo. Eta, bueno, lerro batzuetan agian akaso pixka bat ahulagoa da taldea, baina harritu nau, onerako harritu nagoela esango nuke, eta Clementek, taldeari zuku aderako lioke, duda izpirik ez daukat. Ez dakit lehenago aipatu dudan, baina 102.000 biztanle ditu Barakaldok. Beraz, Ze asko dira, bai, asko dira. Kurasau baino gutxiago. Eta aipatu duana, Europako sailkapen fase batean, aukerarik ez du eluke edukiko, esango nuke, baina aldiz, Barakaldo Karibealdeko herrialde bat izango balitz, nik pentsatzen dut, Kurasaoren aurrean edota Haitiren aurka jokatuta, talde honek bere aukerak izan ditzakela. Bai, begia esan, maila edo, partia parekatuak izango lirateke, ziur nago, eta Clementek bere trikimailu eta azpijokoekin, etekin aterako luke, seguro, verdad? Ondo, nuen espero gaur Barakaldoko selekzio egitea, esan dizut, baina, begira, pozik joango naiz bera gero, hau jakin da gero horrelako amaikako eder bat atera egitekeela herri batetikan. Auskalo, agian harremanetan jarri beharko gara Barakaldoko udalarekin eta etorkizun hurbil batean antolatu beharko du Lasesarren horrelako partiduren bat. Bai, ez dakit zein den gaur egun, Barakaldoko alkatea, baina, bera, hitz egingo dugu berarekin, lehenago edo berandu hau ziur. Eta, agonbitea ere akaso egingo diogu, soropegira, futbola guztoko badu. Zalantzarik gabe, hemen du gonbidapena. Wikipediaren arabera, 2023an alkatea Maia del Campo Berasategi zen, EAJ PNV-koa. Ara, nire abizena bezala, del campo. Beraz, Egia da. akaso bigarren lehengusina izango dut, Igor Gabilondo del campo bezala. Baliteke agian bai. Ez dakit. Bueno, bai. Segi. Ez dakit, bai. Bai, Auskalo, ez, auskalo. Barakaldoko selekzioaren atalau amaituta, ondo badarituzu pixkat errepasatu dezaku azken jardunaldian izan dituen emaitzak, ligan, lehen mailan, bigarren mailan, nazional bi mailan, hiruan, pixka bat errepasatu, azkenean asteburu nahiko interesgarria izan delako, Hego Euskal Herrian egia da emaitzaneko kaskarrak izan dituztela Euskal taldeek, garaipen bakarra Euskal Derbian eman zen, kasu honetan, Realak 1-3 garaitu zuen Osasuna. Ez dakit partida ikusteko aukera izan zenuen. Ikusi nuen, bai. Eta egia esan, Realaren aldetik partidoak harritu zidan onerako, Realak oso partido egin zuela irudituz baitite da, baina egia da ere,
beti uzten dituela pare bat huts atzekaldean, eta Osasunak gole egin zuen. Gero Remirek pare bat geliketa hona egin zituen, eta bat eta gutxikoarekin Osasunak uki zuen beste bat, baina hala ere, naiz eta Reala nagusi izan jokoan, esaten duzu, Osasunak horietako bat sartzen du, eta bi eta gutxikoarekin partidak beste noranzko bat hartuko zuen, baina Reala orokorrean nagusi izan zer iruditzen Osasunari, eta batez ere bigarren zatian, sekulako bigarren zatia egin da, Realak merezitako 3 puntu irabazi eduki zituela, iruditzen zait. Bai, gainera pentsatzen dut beti dela oso zaila sagarren 3 puntuak lortzea. Osasuna aurten bertan ari da puntuak lortzen, guztira 11 puntu ditu Osasunak, eta behin baino gehiagotan errepikatu du, baina 11 puntu horitatik 10 lortu ditu etxean, eta aldiz etxetik urrun puntu bakarra lortu du, ligako talderik kaskarrena da etxetik urrun. Ez dakit, sentsazioak aipatu dugu, baina eta berriz, ez direla onenak, taldeak ere ez duela lortzen nahiko lukeen joku hori eta puntu aldetik ere nahiko motz geratzen ari dela. Esango nuke pixka bat urduritasuna ere zabaltzen hasi dela, baina Osasunako jokalariek azken orduetan eta azken egunetan ere bidali dituzte hainbat mezu sare sozialetan edota baita prentsaurrekoetan ere, esan ez denak batera daudela, lan egiteko gogoz eta aurrera ateratzeko gogoz. Beraz ikusiko dugu datorren partiduetan zein diren emaitzak, datorren partidua Mallorcaren aurka du, beraz hor aurkari zuzena, biak daude beko postuetan, Mallorca 11 punturekin, Osasuna 11arekin. Ez da partida erresa izango, ez delako inoiz erresa etxetik urrun 3 puntuak lortzea, baina partida oso erabakigarria Osasunarentzat. Bai, bai, buelta ematen hasi beharko zaio goberari, Osasuna, aurrekoan egia da baja desenti zituela, Aimar Oroz itzuli da azken jardunaldietan, lehengoan ja titularra izan zen, eta jokoari beste freskotasun bat ematen dio, baina Budimir beraien golegi nagusia naiz azken momentuan sartu zen daialdian, etzen etzegoen ondo partida jokatzeko, naiz eta minutu bat jokatzen zituen, eta bueno, bajak direla eta edo jokoan ere arazoak direla eta ba ez da bilfin Osasuna, orain txeputzuan sartu da, baina aurreko urteetan daukan talde antzekoa du, fitxaketa onak egin ditu, eta nik pentsatzen dut gauzak bere horretan balimadoaz aterako dela zurotik, eta gutxi gora bera sailkapenan erdik aldean egon beharko lukela bintzat. Eta goazen atzetik aurrera, kasu honetan lehen mailan euskal talde guztiek larun batean jokatu dute, azken partida izan zen derbia. Lehenago, lauak eta laurdenetan Bartzelonan berriz ere Camp Nou zelaian Bartzelona eta Atletiken arteko partida izan genuen. Eta hemen azken asteetan Atletikek izan dituen sentsazio txar horiek ere areagotu egin ziren, laugarren minututik aurretik jarri zen Bartzelona, bat eta huts Lewandowskiren golarekin eta partida osoan zehar, esango nuke, Atletik ez zela gustora ibili eta gainera bigarren zatian Sanzetek ikusi zuen txartel gorriarekin gauzak are gehiago zaildu zirela. Egia da gainera aste honetan atzo bertan Txapeldunen ligako partida zuela Atletikek eta akaso buruan gehiago zutela Txapeldunen ligako partida hori, kontuan izanik Pragako Eslaviaren aurka zela partidua eta irabazteko moduko partida bat zela, baina atzo ere huts eta huts, puntu bakarra eta bai ligan eta Txapeldunen ligan, gauzak ez dakit nahiko zaildu zaizkio Valverderen taldeari. Bai, bolada honean ez dabil, argi dago Atletik, aurrekoan, bueno, logikaren barruan egon daiteke, Bartzelonaren kontra galtzea bera ez zelaian, baina esan oso goiza jarri zitzaion partida hankaz gora, behartu gabeko hutsak egiten, Unai Simon eretzen fin ibili, eta gero txartel gorriarekin bigarren zatia hasi eta berehala, Sanzetek egin zuen, postiko itxusi bat, egingo zentzuri gabeko bat, eta gero, oso aldapa gora jarri zitzaion, beraz Atleti ere ligan aldapa bera, baina
Bueno, bai, atleti da, atletik San beti puntuak ateratzen ditu, eta ikusi beharko da nola dijoan, egia Levanteren kontra jokatuko, puntu beharrean dago Levanteren kontra, aste honetan, eta ikusi beharko da ze emaitza ateratzen den Valderrenek, baina lan asko daukate egiteko oraindikan, eta txapeldunen ligan batzu nik uste oso zapore gutxiko berdiketa lortu zutela. Hor daude, 24. postutik ez oso urruti, baina geroz eta partida gutxiago gelditzen dira, beraz, gauzak hobetu beharko ditu Atletikek lehen 24 postu egiten sartu nahi badu txapeldun ligan, ze hurrengo partidua gaur egungo Europako txapeldunen kontra duka, San Mamesen, eta eta gero Italiara joan beharko du Atalantaren kontra, oso talde gogorra dela ere bai. Eta larun bateko azken euskal taldearekin amaitzeko, larun batean jokatuko lehen partida izan zen, ordu bietan, Alabes eta Zeltaren artekoa. Kasu honetan, huts eta bat irabazi zuten Galiziarrek. Alabesek, oraintxe bertan begiratu dudan datu bat da, baina aurten 6 partida galdu ditu ligan, eta 5 partida bat eta huts edo eta huts eta bat galdu ditu. Hau da, oraindik ere egia da partida guztietan oso talde lehiakorra dela, eta ba, detaile txikiek erabakitzen dutela partidua, bai alde batera eta bestera, baina partida asko galdu ditu bat eta hutseko markailu horrekin. Oraindik ere atzean nahiko sendo dabil taldea, baina aurrean kostatzen ari zaio gola egitea, eta hori ere ba, nahiko larri ordaintzen ari da txatxoko duten taldea. Bai, hori da, atzean oso talde fidagarria da, baina argi dago beti taldeaz utxean ustea ez dela erresa, eta naiz eta aurrean jende ona daukan eta ba ez ditu duela pare bat saio epetu genuen bezala ez ditu berez oso sekulako golegile dien aurreriak oso langileak bai, borrokalariak, baina bueno. Eta alabesen denboraldia horrela joango da, nik pentsatzen dut, bat eta huts eta bat oso partido parekatuak, eta ba, Mendizorrotzan alik eta puntu gehien bilduko ditu, bertan sailkapenaren ba, leku erosoetan egoteko, ba, naiz eta lehengoan, ba, zeltaren kontra, ba, espero gabeko porrota eukizuten. Goazen azkar-azkar bigarren mailan izandako emaitzekin, larun batean seiterdietan Ipuruan Eibarrek Zaragozaren aurka jokatzen zuen, Zaragoza azken postuan, partida bakarra irabazita, gainera armaginak aurreratu ziren markagailuan, bat eta huts Peru nolaskoainen gol batekin, eta 25. minutuan Zaragozako taldea jokalari bat gutxiagorekin geratu zen, bazirudien partida proposa zela 3 puntuak irabazteko, baina bi golekin partida iraultzeko gai izan zen Zaragozako taldea, eta Beñat San Joseren taldea kontuz arazoetan sartu daitekelako, 15 jardunaldiren ostean 17 puntu ditu, Andorrarekin berdindua dago, eta Andorra dagoeneko beko postu horietan dago. Eh, Dinamika nahiko txarrean dator, eta ez dakit, baina sentsazioak azken partidutan behintzat nahiko txarrak izan dira. Bai, oso bolada txarrean sartuta dago taldea, egia da Zaroak sortzeko partiduan Albazateri irabazi ziola, baina bestela sekulako bolada txarra darama, eta horrekoan ba, Zaragozak aurreko astean lortu zuen lehenengo garaipena, Aragoiko derbian Hueskaren kontra, eta horrekoan ba, 10 jokariekin gelituta bat eta hutsalde eukita, ba, ulertezina egin zaion jendeari, ba, nola eman zion buelta partiari Zaragozak. Beraz, Beñat San Joseren postua kolokan egon daiteke, eta Ibar, ba, arazoetan sartu da, eta asteburu honetan gainera, liderra ez, orain bigarren postuan dagoen Racingen kontra jokatuko du, baina liderarekin empatatuta dagoen taldea. Beraz oso partido zaila, eta buelta ematen dioten armaginek egoerari. Eta bukatzeko, bigarren mailarekin amaitzeko, astelen honetan 8:30 Sanse eta Valladoliden arteko partida izan genuen. Anoetan, badakigu orokorrean astelenetako partida horietan gol gutxi izaten ditugula, eta nik 1.200 euro inguru apostatu nituen huts eta hutseko markagailuaren alde, ez baina bromak alde batera utzita, egia da gol gutxiko partidak izaten direla, eta kasu honetan Jon Baldaren gol bati esker, beste 3 puntu,
eta ba, azken asteetan aipatu dut moduan, etxean geldi ezin, talderik onena da Sanse, baina bigarren mailan mantendu nahi badu, ba, kanpoan ere puntua pilatzen joan barko da, baina orokorrean eta nik uste dut honekin geratu behar dela taldea, sentsazioak onak dira eta pentsatzen dut esperientzi moduan jokalari guztientzat denboraldi hau oso esperientzia ona izaten ari dela, goi mailako jokalarien aurka jokatzen dutelako, bigarren maila oso oso maila gogorra da, eta esperientzi moduan iruditzen zait ba, jokalari guztiak hazten ari direla eta denboraldia maileran ba, bigarren maila mantendu edo eta jetxi ba, behintzat oso esperientzia ona izango dela taldearentzat. Bai, sekulako balentere litzake esan zerentzat maila mantentzea. Harrigarria da, ez? 18 puntu eta 18 anoetan atera dituela ikustea. Eta bueno, horrekoan ba Valladolid, jetxi berria den Valladolid, naiz eta bolada irregular batean ibili, ba beti da talde oso sendoa eta ba sekulako lana eginez eta partio oso serioa eginez, anoetan garaipen oso garrantzitsu lortu zuten, bat eta huts eta hor jarraituko dute Ansotegiren mutiek, ea buelta ematen dioten etxeko partidotan daramaten bolada txarrari. Hontan Mirandesen kontra jokatuko dute, Mirandes bere zelaian dagoen diren obregatik eta Mendizorrotzan jokatzen ari da, beraz pixkat etxean bezala jokatuko dute, ze oso jende gutxi jotan diren partidu bat da, eta ba, ea lortu dezaketen garaipena, ze Mirandes azken Mm. horrena da, horrentxe bertan. Bai, nahiko bola txarrean dabil Mirandes, iaz lehen mailara igotzeko ba, oso oso gutxi falta izan zitzaion, oso gertu ibili zen, baina noski taldea goitik bera aldatu da eta aurten sufritzen ari da. Beraz, ea hor lehen puntuak lortzeko aukera duen etxetik urrun Sansek. Errepasoa amaitzeko ondo badituzu Ipar Euskal Herrira egongo gara, zehazki Lapurdi aldera. Nazional B mailan Granbil eta Baionaren, Abiron Baione taldearen arteko partida izan genuen. Huts eta bat nagusitu zen talde Baionarra eta ba, bolada onarekin jarraitzen du. Oso oso interesgarria dago Nazional B mailako sailkapena. Lehen postuetan berdindurik 23 punturekin Girondi, Bordeaux, La Roche eta Abiron Baione daude. Hortxe daude hiruak berdindurik. Eta ondoren ja dagoeneko laugarre postuan Angulema du. Baina kontuan izanik eta behin baino gehiagotan aipatu dugu Abiron Baione aurten igotako talde bat dela, bakoiko postuetan mantentzea ba, ikaragarrizko balentria dela iruditzen zait, eta hurrengo partiduetan goiko taldeen aurka jokatu beharko du. Le Servier bosgarren postuan dabil, ondoren Avranche, seigarren postuan, eta 2026 urtea hasteko Girondin Bordeaux taldearen aurka jokatu beharko du Bordelen. Beraz, esango nuke ikusiko dugula, Hurrengo jardunaldietan izango dituen emaitzen arabera, ba, ea benetan igoerarekin amestea gehiegi den, edota taldea horretarako ere egina dagoen. Bai, ikusi beharko da, ze okerrez banago gaina bakarra igotzen da, liderra, Mhm. okerrez banago, orduan ba, Bai, oso liga zaila da, eta Girondins ba, talde handia da, eta oso ondo, nahiz eta ba, Baionaren puntu berdina dituen, ba hori, 11 partiotan 18 gol sartu ditu, eta 7 bakarrik jaso ditu, beraz, ea Baiona lortzen dituen emaitzak, eta Girondesen kontrako partidora bizirik iristen den, eta, bueno, ea zergatik ez, sorpresa eman dezaken. halaxe da. Eta orain bai errepasoa amaitzeko, Nazional hiru mailan larun bat honetan Angelun Genet Koloniar taldearen aurka ibili zen. Koloniar taldea lider zen, 18 punturekin, eta Angeluko Genet bigarren zen, 15 punturekin. Beraz, oso aukera ona zen liderraren aurka etxean irabazi eta lehen postu hori lortzeko. Eta hori bera egin zuen, Angeluko taldeak 3-1 nagusitu zen. Eta gainera, sare sozialetan guk ikusteko aukera izan dugu, saiatuko gara gure sare sozialetan ere ipintzen, baina barrenetxea etzen izan astebukaera honetan zela erditik gola sartu zuen jokalari bakarra. Angeluko Genet taldeko jokalari batek ere zela erditik ikaragarrizko gola sartu zuen. Eta esan bezala, 3-1 irabazi, eta oraintxe bertan Nazional 3 mailako lehen postuan da.
18 punturekin, Koloniar taldearekin berdinduta. Hala ere, hemen berri txar bat izan dugu, azken asteetan, Genet taldea zigortu du Frantziako Federazioak, iaz Nazional B mailan izan zen, eta aurten berriz ere, bueno, Nazional hirugarren mailan da, hau da, jetxi egin zen, ez zuen mantentzeko aukerarik izan, baina dirudienez, iaz izandako hainbat arazo ekonomikoren ondorioz, gehien bat ba, aurrekontua edota soldaten kontuarekin hor ez zuela behar bezala kontrolatu dirudi taldeak eta ba, izan behar zituen soldatak baino gehiago ordaindu zituela edota aurrekontua ez zuela bezala bete. Kontua da federazioak 6 puntuekin zigortu duela Angeluko taldea, oraindik ez dizkiote kendu, hau da 18 punturekin jarraitzen du lehen postuan, baina errealitatea da bertako, bueno, Genetek ez duela apelaziorik jartzeko intentziorik, eta beraz, ba, hurrengo asteetan 6 puntu kenduko dizkietela, eta lehen postutik nahiko aldenduko dela, azken finean kontuan izan behar da 14 talde bakarrik direla nazionala hiru maila honetan, eta oraintxe bertan, ba, 18 puntu eduki beharrean, 12 puntu edukiko balitu, ba, 8. postura jatsiko litateke. Beraz, hortxe, berri txarra taldearentzat, baina, bueno, kirol arloan oraindik ere ondo dabil, Genet. Bai, pena da, enekien, eunekoan horren berrinik, baina, bueno, zertan galitzen den, emango dugu horren berri eta datorren saioetan. Eta, bueno, ba, lehen urteko akatsak, ba, zuzendu beharko, eta, bueno, bintzat ikusten da horrako ligetan, bintzat, ez, tontuak serio hartzea dituztela, hemen Espainiako ligan talderen bat badago hor berdin jarraitzen duela, sekulako putzuetan sortuta gero. Bai, eba saiatu da azken urteetan azpijoko horiek ezabatzen, deuseztatzen, baina esango nuke azpijoko handienak berak egiten dituela eta horrela zaila dela, ez, gauza onak lortzea. Eta pixka bat gaurko saioa bukatzeko, egin dezakegu datorren jardunaldiko errepaso txiki bat. Aipatu duzu esaterako Eibarrek Santanderreko Racingen aurka izango duela, baina errepasatu ditzakegu labur-labur, ba, euskal taldeek izango dituzten partidak. Bai, hori da. Aipatzeko partidua nik uste hori dela, egoela agian interesgarriena edo, ze Eibarrek garaipena behar du bai alabai, Racing oso sendo baten kontra, baina ere puntu batzuk utzi dituenak etxean, ba, eta bueno, zergatik ez Santanderren garaipena lortu. Eta bigarren mailako beste partidua San Serena izango da, aipatu duan bezala, Mirandesen zelaian, bueno, Mirandesen zelaian ez, Mendizorrotzan, baina Mirandesek etxean jokatuko du, eta horiek izango dira bigarren mailako partidoak. Lehenengo mailan berriz, jardunaldia beti bezala ostiralean hasiko da, baina euskal taldeak asteburuan egingo diote lanari. Osasunak irekiko du jardunaldia euskal taldentzat, hiruk jarraina jokatuko dute, larun batean ordu bitan Mallorca Osasuna, Jagoba Arrasateren aurka arituko da Osasuna berriro, partido oso borrokatua, Osasuna 17 da 11 punturekin, Mallorca 16 12rekin, berazea ze emaitza ateratzen duten gorritxoek, baina oso partida parekatua izango da, printzipioz. Alavesek Camp Nouen jokatuko du, partida oso zaila, beraz, auskalo, favorito nagusia Barcelona, baina zergatik ez partido luzea egin, Barcelona 3 eta 8 galtzetik dator txapelduna ligan, ez da eztu behar. Eta Atletikek jarraian 6:30 jokatuko du Ciutat de Valencian Levanteren kontra. Oso Levante behartu baten kontra, azken aurreko postuan da, 9 punturekin. Atletik 17 ditu, 8. postuan, beraz Europara berri zurbiltzeko, ba, irabazteko aukera paregabea. Eta partida oso interesgarria, igandean ordu bitan, anoetan eukiko duguna, Reala eta Villarrealen artean. Villarrealek bere historiako liga sira honen egin du, 29 puntu ditu 13 jardunaldietan, eta Reala, geroz eta hobeto da hoien Reala, azken 15 puntuetatik 11 lortu ditun Reala batek, 9. postuan da 16rekin. Eta irabaziz gero Realak, noetan aukera asko ikusten dizko didazteko, nahiz eta Villarreal sekulako taldean, eta atzo ere txapeldunen ligan nahiz eta kolpea jaso, ligan beste gauza bat da taldea,
ba, ikusiko dugu, anoetan ordu bitan zer gertatzen den, eta horiek izango dira Hego Euskal Herriko partiduak lehenengo mailan eta bigarren mailan. Bikain, Ipar Euskal Herrian kasu honetan, bai Nazional B edota Nazional 3 mailan ez dugu partidarik izango, aste bukara honetan, Frantziako kopa jokatzen baita, eta bi taldeak bai Abiron eta bai Genet dagoeneko kanporaturik daudelako. Beraz, bueno, atxeden asteburua izango da haientzat. Datorren astean, Jose Mari, ez dakit dagoeneko aipatu dezakegun, baina primizia Sorpresatxo moduan, bat, ekarri dugu. hori da, sorpresatxo txiki bat izango dugu, saio berezi bat, edota orain arte egin ez ditugun horitako bat, desberdina, elkarrizketa bat izango dugu, futbol munduan dabilen pertsona bati egindako elkarrizketa bat, kasu honetan bera prestatzaile fisikoa da, eta Kroazia aldetik dabil, orain lanean, lehen mailan, baina, bueno, interesa duenarentzat, datorren astean izango dute ez, elkarrizketa hori. Bai, pixka bat hemendik kanpoko futbola interesatzen zaionari eta historia berriak eta historien berri buruz jakiteko eta pixka euskaldunek ere Europan zehar eta munduan zehar futbolan inguruan lanean dabiltzela ikusteko, elkarrizketa oso politat prestatu dugu, gure ezagun den prestatzaile fisiko batekin, eta bueno, eta ez da egingo dugun azken elkarrizketa, gauzak baditugu eskuartean. Horrelaxe, txiko dugu saio hau, beste behin Bai, plazen. amaitzeko, esan beharra dukat, aurre duela pare bat, azte Juan Malillo aipatu genuen, bere urteak zirela eta, Bai. aste honetan ere, bi entrenatzaileren urteak izan dira, ez dakit bazen egin zukari. Bi entrenatzailearen urte betetzean. Bai, aurrekoan Juan Malillo eta ez dakit beste ere batenak ere izan ziren. Bai, Unai Emeri, gure Ari da, ondarritarra. binaka datoz euskal entrenatzaileak. Atzo bete zituen batek urteak, Tolosar batek ere, eta ez da Juan Malillo berriro. Eta gaur Donostiar batek, beraz, entrenatzaileak binaka betetze dituzte urteak. Juan Malillo hiru astetik behin betetzen alditu urteak. Ez dakit bere futbol abileziak seguro baietz, baina berak ez. Atzo beraz, orentxe, bueno, prensaren abera kolokan dagoen entrenatzaile bat, baina atzo Xabi Alonsoren urteak izan ziren. Ara, hortxe, Eta, entrenatzaile Tolosarra. Eta horre entrenatzaile Donostiar bat, eliteko entrenatzailea dela izan daiteke, ez dakit, jakin badakizun zein. Eliteko entrenatzailea Donostiarra. Bai, Donostiarra. Harrapatu nauzu. 43 urte bete ditu gaur. Gazte beraz. Eta esango nuke Xabi Alonsoren taldekide izan zela gaztetan. Mikel Arteta. Hala da, Mikel Artetan urteak Hala dira da. gaur. Eta hoxe, Juan Malillorenak izan ziren, duela pare bat aste, aste honetan Xabi Alonso eta Mikel Artetak bi egun jarraian betetze dituzte urtea. 43 urte da oraindik, bueno, sasoiko, jokatzeko moduan. Bai, egia esan biak sekulako planta daukate, eta bai, eta futbolaz, nik uste, jokatzero entrenatzen, zeo ze badakitela. Esan Bai. daiteke, beraz, bueno, agian egun batean egun bidatuko ditugu, auskalo, ikusiko dugu merezi duten edo ez, baina. Hori da. Bueno, honekin bukatuko dugu Bai. gaurko saioa. Beti bezala, Jose Mari, plazer handi bat izan da. Gure entzuleen kasuan, beti bezala, ongi esanak gogoan hartu eta gaizki esanak asko izaten ohi dira barkatu. Eta esan bezala, datorren astean itzuliko gara, kasu honetan, saio berezi batekin, elkarrizketa batekin. Beraz, besterik gabe, eskerrik asko eta ondo segi, Jose Mari. Hori da, edo zein gauza gure sare sozialetan ere eguneratuko dugu, eta besterik gabe, plazerra beste astebete hemen egotea zurekin, Josu, eta hurrengo astera arte. Agur, agur. Agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika opari futbolaren munduan kontu zaru gari ez gara jarda ezagun bertain jokalari